horrelak uste da, hori izan du bai, baina aite txagatxe beraiek egiten dut. Txatxo. Txatxo honetekin. Bai, aipatu diazu, noiz sortu zen gutxi gora bera erregeak egiteko ideia. Erregeak egiteko ideia noiz sortu zen, ez dinatzut erran, nik txikitatik ezagutu ditut erregeak Elizondon. Noiz hasi ziren ez dakit. Beti da nik beraz, tradizioa izan da erregeak elkarrizketako jauzteko Dena ere ez? Dena ere ez, baina zagon bezala. Hola, pixket. Gero egin. Erregeak hemen ditugu. Zenbat urte? Elizondon erregeak ospatzen direla eta horrela. Zenbat urte, ez dakit urte haunitz, nik txikitatik ezagutu ditut, 40 urtetik goitik badu Elizondoko kabalgatak, baina zehatz mehaz ez datzut erran, Eta aurtengo edizioak, zer ekarriko digu, nola egingo duzu? Aurten eguraldia dela eta guriei du, orduen pixka motzagoinen da. Aterako dira Zarretxetik, 7:00, eta gero Virgilioko Maldatik jautsiko dire, eta plazara torriko dire Jaime Urrutiak Karrikatik. Plazan harrera eginen diegu erregei, eta hemendik udaleko gorapera ganen dire musu ematera aurrei. Beraz, partizipazioa pentsatzen dut urtero hautia izaten da, urtene nahi eguraldia horrela izan, espero duzue izanen dela, ez da? Bai, pentsatzen dut baietz. Ilusioa hor dago eta esperoan gaude, urte guztien. Ederki, esker mila dela hundia atera dadila. Esker mila zuri. Sortzen direla, ikasiz nahi ditutegi, nortzea asko kosta izan, egiten ditu berezi, zerutik bera, oraindik ez da, elurra besterik jauzi, baina ezin da eskatu eta. Beraz, zozketa hemen ikusten dutenez, gutienez, 20 zerbait... 24 saski izanen dira, bai. Lehenik eta behin, eskerrak eman egazkizuet, bertze urte batez, Elizondoko Zarretxera hurbiltzeagatik. Buenas tardes a todos y como decía, lo primero, agradecer que otro año más os habéis acercado hasta la residencia de Elizondo. Bueno, azkenean ailegatu da horren bertze espero ginen egune, errege bezpera, eta horren seinale hemen ditugu Melchor, Gaspar eta Baltasar. Como digo, que por fin ha llegado la víspera de Reyes, un día que esperábamos con mucha ilusión, y en señal de eso tenemos aquí a Melchor, Gaspar y Baltasar. Txalo beroa, favorez beraietako. Melchor, Gaspar, Baltasar, ongi etorri Elizondora, bienvenidos a Elizondo. Kontaiguzue pixke bat, bida iluzia egin duzue, pesatzen negarren eroerko zaretela, habéis hecho un largo viaje desde el lejano oriente, me imagino que llegaréis un poquito cansados. Bai, arratsaldeon eskerrik asko etortzeagatik. Bidea oso luzea izan da, honditik, eta... Bueno,
etorri gara unez. Eta pozik gaude denak ikustea hemen, eta, bueno, haberze portatu zarete erongi, eta zenbat jostailu eta regalu ahonditz ekarri dugula, eta ze sorpresa dugu prestatu den zuentzat. Buenas tardes. Bueno, ya hemos llegado, como ha dicho, gracias, hemos recibido un montón de cartas, muchísimas cartas, pidiendo muchas cosas, pero ya hemos traído cosas. Así que los que hayan sido buenos en 2017 tendrán cositas esta noche, y los que hayan sido menos buenos, pues no tendrán tantas cositas esta noche. Así que para los que no han sido tan buenos este año, para el año que viene, ya sabéis lo que tenéis que hacer. Portaros un poquito mejor y tendréis más cositas el día de hoy. Un poco más, no se me ocurre. Gracias por venir. El día de mañana llegará antes. Hola, estamos aquí hoy para yo tengo otro idioma que me manda una carta. Ese idioma es en inglés. No pueden leer en español. Entonces me voy a leer su carta para todo en inglés. I have a long letter. People, Viva Bastard! That letter contains a lot of message of hope. 2018 will be a new year for everybody. A year of illusion, a year of hope, a year of recuperation, a year of a good head. I thank you all. Bueno, erran bezala, beraien nekatuta etorri direz, aldiak nekatuta, karroa opariz gainezka dago. Erran bezala, Elizondon denetarik izan da, batzuk hobekixago portatu dire, bertzeak ez da ikorren bertze. Nosotros hemos estado preparando la carta, sabemos que habéis recibido muchas, hemos limpiado muy bien el zapato, ¿verdad? Sí. Importante, hemos puesto un poquito de turrón también. Me imagino que agradeceréis el 3, ¿no? Para la hora de... a la noche tenéis mucha faena, tenéis que andar de casa en casa, tenéis que estar con los más pequeños. Eskertuko duzu, ziruen artean laguntza eta errexago izango da. Bai, noski, eta gero denak Elizondoko egin laguntzea oso errexago da egotea eta denak prestatzeko. Bueno, quiero decir que es muy fácil venir a Elizondo. Ongi portatu dire, eta beraietako, zuen guztietako opariak ekarri dituzte. Hor ditugu, beraz, nahi duzuenari ikasiko gara opari banaketa, bai? Como decía que los abuelicos han portado muy bien, ¿a que sí? Y han traído regalos para todos vosotros que a continuación van a empezar a repartir, ¿vale?
Eta ongi izan, eskerrik asko.
Dani! Gehiago! Egite goxokia, egiten! Bueno, a ver. Baltasar Tortzekin imar diote dantza bat, eta gero jaze kontatzen dakuten, Gabon Melchor, Gabon Gaspar, Gabon Baltasar. Esker mile, guretako Elizondoko herriaren dako ohore handia da zuek hemen egotea, eta eskerrak eman nahi dizuegu urtero bezala, ez duzue inoiz faiatzen hemen egoteagatik. Eta zuei ere esker mile, naiz eta euria egin, eguraldi txarra egin, dena aurre egin eta hemen gaude, gure regi esperuan. Buenas noches y gracias por venir, Melchor, Gaspar, Baltasar. Nunca nos falláis y este año también aquí estamos, todos juntos. Y gracias a vosotros también por haber venido, a pesar del tiempo, a recibir a nuestros grandes Reyes Magos. Mila esker. Melchor, kontatuko diguzu zerbait, etorri. Kaixo Elizoldo! Arratsaldeon! Portatu zarete ongi? Ez dut daitzen? Sobera ongi? Bueno, hemen etorri garaia Elizoldora, hainbertze lurre eta idaia luze bat egin degan. Ja hemen zuekin gaude. Esker mile Elizoldar eta Baztandar guztientzat. Eta, nola portatu zarete urte hontan. Eta gaur atxean ikusiko duzue, lago sorpresa izango duzue zuen etxean. Txalo bero bat, Melchorrei hor gelitu zarete harrituek, baino txalo bero bat. Zu galdin diezu beraiei, ja ongi portatu diren, baino zuek magikoak zarete, doike badakizue ongi edo gaizke portatu diren. Ez? Zue egingo duzue, pentsatzen dut ongi batzu, baino bertze batzu nahiko kaskar, ez? Edo nola?
Bai, nahizko kaskar, baina gehienak oso ongi portatu dire. También quiero deciros, voy a hacer un poco en castellano y un poco en euskera, que habéis pedido, he visto en las cartas hemos visto que me habéis pedido mucha tecnología, muchos móviles, muchas tablets. En Oriente, y donde hemos visto mucha gente necesitada. Por eso, los que hemos traído lo mejor posible, pero vuelvo a insistir, no tantos móviles, no tantas tablets, compartir con vuestras familias, compartir con vuestros amigos, jugar a los juegos de siempre, y eso es lo que hemos traído. Eskermile, Melchor, eskermile. Bueno, eta orain Gaspar hurbilduko zaigu, ea berak ze kontatzen digun. Gabon, Gaspar, mila esker etortzeagatik. Hartuzuk igual mikrofona. Bai. Bueno, zer moduz, Gaspar, bidai luze horretan zer ikusi duzue? Arratsaldeon, pues denetar ikusi dugu. Bidai polita izan da, gogorra, pues oianatik pastu gara, basamortetik pastu gara, itxasotik etorri gara ere, eta unatia llegatzeko, pues denetarik ikusi dugu, aurra asko, eta pues hemengo aurra bezala, arras majoak, arras politek, arrasonak, pensatzen dut, ez dakit ona izanen zareten, bai? Batzuk seguro baiet, gutunak ikusi dugu, irakurri ditugu, hasi que gaur sorpresak opari ekarri ditugu, hainbertze opari, denetako opariek, gustatzen zaitzuen, espero dugu baiet, eta konten, arras konten. Eta galdera bat, Gaspar, opariak ekarri dituzuela erranduzu. Badago baten bat ola opari zarra edo denak edo gehienak eskatzen nahi dinen zerbait ola? Edo denetari dago? Denetari badago. Zarrak, bai, badi opari zarrak. Duela urte asko beti opari batzu pues, mantentzen dire eta arraspoita dire gainera. Baina ia berriek ere jai dire sartzen. Superheroiak, minionak, gero tabletak, hoi ez da jostailu bet, baina bueno, baina ondo, bai, denetari karri dugu. Eta denak lortu dituzue? Ia denak, ez denak. Denak ez dugu lortu, baina ia denak. Aikatza honit? Ikatza ere karri dugu. Baten bat, kaskar pixka bat, kaskarra izan da urteunten. Naiz eta azkeneko egunoketan ondo portatu, baina urte guztie kontatu inbar da. Urte guzia, eta naiz eta azkeneko lau bost egunetan franko majo eta arras ondo portatu, ez du balio izan, eta norbaitek ikatza izango du. Norbaitek gutxi, baina bai. Badakizue, baten batek ikatza izanen du. Bueno. Baina, oio berena urte unten, badakizu zein bar duzen, ondo portatu bihartik ondo portatu, eta urrengo urtean berriz etorriko gara. Nik uste bihartik ez, ja gaurtik. Gaurtik ongi portatu behar duzu eta goiz guatzeragan. Bertzena zerregeak ez dire ailegatiko. Zeren kusten baduzuen argi epiztue, ez dire sartiko. Así que ongi portatu ja, eta gaur goiz guatzeragan. Bueno, eskermila unitz, Gaspar, eta hemen dugu hirugarren erregia. Nola du izena? Baltasar. Gabon, Baltasar, buenas noches. ¿Qué tal ha ido el viaje? Muy bien. Mi mensaje para todos es muy corto. Es un mensaje lleno de esperanza. Yo tengo una carta, me voy a leer en inglés, porque me da para que me lea para el pueblo de Elizondo. Todo escúchame bien. Hello everybody. Happy New Year. Happy New Year, pueblo de Elizondo. Happy New Year, Bastan. Today is a good day. The rain is falling. It's a sign of blessing for the whole
Bastan. Happy New Year, Navarra. I'm here to say the God loves us all. I have a message of hope, a message of goodwill for all the people of Elizondo, Navarra as a whole. I want to thank everybody, the children, the father and the mother. Take care of your children in a very good form. Let them have the fear of God in their mind. Let them be able to be a man of tomorrow, a woman of tomorrow. This is what my message is about. I cannot say it in Spanish because the Lord said I should say it in English. Everybody can go home and translate it on the way he can understand. It's a message. Eta orai joango direnak udaletxeko gorapera eta han emango baten aliozue musu 3 erregei. Baina eman goxoak bertzenaz, badakizue ez direla llegatiko. Bueno, erregeak iritsi dire. Iritsi dire, bai? Zenbat urte Elizondon erregekin, ezagutzen duzuena erregeak etortzen direla. Nik betidanik ikusi ezagutu ditut erregeak Elizondon. Eta kabalgata eta horrela, beti? Bai. Horai pixke bat gehiago badire eta berrikuntza batzuk ere bai, orain dugu zozketa bat. Elizondoko komertzio guztiek parte hartzen dute, ematen digute, eta guk egiten ditugu zareto batzuk. Eta horrekin, laguntza horrekin, lotzen dugu dirue, urren urterako gauza berriek egiteko. Bai, arropa berriek eta beti behar dire gauzek. Orduen erran behar, errege bezala, errege honak badaudela baita Elizondoko dendetan. Badaude. Denetako, gainera eskatzen dugun aldiero zerbait ematen digute, eta hori eskatzekoa da. Bueno, eta aurren ilusioa mantentzeko gutxi aski da, ezta? Gutxi askide, egierran gaurko aurpegiek ikusite ja dena erten da. Eltxorrek erranduen bezala teknologiakin ez dakitzen munduen. Badirela gauzak aize garrantzitsuago lagunekin egotia, elkarrekin ongi hartzea eta ongi pasatzea. Dena den, ikusi datzut pixka zorrotze zinaudela gaur aurrekin, larderi pixke sartzen. Bai, gaurko egunean goiz-goizikan berdire denak. Bertzen ez dute oparik izanen, beraiek ikusiko dute zer egin. Hala da. Zapatak garbitzen jarraitzen du, bada ohitura edo ohiturak ere aldatu dire erregeen inguruan. Ez, zapatak garbitzen dire, bai. Eta zerbait ere uzten zaio, jateko, edateko, indarrak hartzeko, erregei eta bai, betiko ohitura horiek mantentzen dire. Bueno, gaur euri pixketein du, ala eta guztiz ere, kalbalgata egin da, bide berdinatik edo espero ziruten luzisagoa egitea. Luzisago egin dute, baina arrasko egiten dute, bai. Bueno, ederki, esker mila eta torren urtean etorri daizile erregeak. Hoxe bera. Zoi esker mila zoi. Con aquella está bien, con las imágenes. Espera un segundo. Quitaros un poquito. Eso te dice nada. Eso. Venga, va. Poneros. Venga, esa cámara está bien. Hombre, aquí entremezcladas, ¿no? Vale. Si no... Claro. ¡Vamos! Eso es otra cosa. Hombre. ¿Dónde?
tal, Mali? ¿Te has portado bien? ¿Me has traído cartita? A ver, ¿dónde está mi carta? ¿Me has escrito? Ah, ya iba aquí. Ah, vale. El código Sofía. La carta, ¿me has traído la carta? No, yo sabía que no se había traído la carta. Ay, ay, nena. ¿Esto para mí? ¿Me gusta, eh? Un beso. Tenemos carbón también, ¿eh? Para los pies y vasos. No he traído la carta del cómic, sino que somos nuevos. No traigo las cartas. ¿Cómo vamos a ver? No hay
bat edo haute, zakit, kasu haitei. Bueno, vamos a ver.
baina, claro. Se ha hecho catetic. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9-4-4-5-8-8. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Fantxiken badugu denentzat opari. Txikentza jostailu. Tarropa ugari. Termiko beroak ez pasa hotzarik, ta sujetadore taietan ugari. Horra, zatoz, fantxike dendara, baserritar jantzietan baduzu aukera, gonator korpinoak zapinta mandarrak, etorri eta probatu kolorea barrak. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.